edo. Oso zaila da, orain ikusita, orain zure kontzertu bat ikusita, irudikatzea zu biolin bat hartuta, talde horietako baten barruan. Niretzat. Bi maite dira? Diskoa egin duena, krak egin duena eta biolina hor jotzen duena? Ez esango nuke. Ez dira, bi eta bai. Adibidez, berez krak nire bigarren bakarkakoa da, nire izena duen bigarren diskoa, aurretik Neighborrekin beste bi egin ditun, eta Neighborren adibidez biolina jotzea asko kostatzen zitzaidan. Ez dago ia biolinik lehen da biziko bi diskoietan. Oso separatuak neuzkalako antzinako musika edo musika klasikoa eta nire kantu gintza. Asko kostatzen zitzaidan bata eta bestea uztartzea. Kantua lotzen nuen gehiago zerbait askeagoarekin eta bestean baneukan partituraren beharra eta hori izan dalako nire eziketa musikala, ez? Eta gero ja ezurren haun ja pixkat hasi nintzen beste instrumentuak eta jotzen eta gero ja ezurren azpian biolinarekin ate bat zabaldu zen eta ja biolinak ere hartu du nire kantu gintzare, uztartu dira bi mundu horiek, ez? Horregatik esaten dut ez dala maite desberdin bat, azkenean musika nigandik pasatzen da eta hori eskaintzen dut. Bai nire kantuak badira, bai ahotsa erabiltzen badut, bai gitarra, bai biolina, bai Vivaldiren kontzertu bat eskaintzen badut ere, nigandik pasatzen da. Desberdintasuna da, Vivaldik jada musika idatzi duela eta zu zerala bide bat hori kanporazteko eta bestean da nire musika dela eta jendea ni ikustera datorrela edo nire kantuak Vivaldiren kasuan Vivaldi ez dago, orduan talde batek egiten du bere musikaren berpizkundea edo esan genezake, ez da. Alde horretik, desberdina da, ikuslegoa ere desberdina izaten da, giroa ere desberdina izaten da. Baina niretzako, agian kanpotik, zaila da irudikatzea, baina niretzako kontzertu bat ematea da. Eta agian ardura gehiago sentitzen. Segun batzutan antzinakoarekin ere ganbara musika bada, gutxi bagara, irratia grabatzen badago, estres handia somatzen dut. Nerearekin estres handia somatzen dut, ze ardura bat da zen nik naiz horren aurpegia. Batzutan orkesta handiago batean zaudenean, lasaiago zaude, desberdintasunak horiek lirateke. Baina Gelatrofke ikusi duzu? Hor ikusiko duzu nire beste maite hori. Asier Altunaren film laburra. Hor ikusiko duzu nire beste joli jotzaile aurpegia, bai. Amsterdameko egonaldi horrek nolako